Iepa ikasleok, gogoratu DBH bigarren mailan gaudela, bigarren unitatean. Bideo honetan, tablen egokitasuna azalduko dugu, eta honen baitan garrantzitsuak izango dire, tablaren osagaiak, tablaren diseinua eta zenbakizko datuak. Helburua izango da lehenengo adierazlea ulertzea edo ikastea. Informazioa adierazteko tablak egokiak diren edo ez erabakitzea, eta tabla horiek errazago ulertzeko hobekuntzak egiten ikastea. Azaldu aurretik, gogoratu pasan urtean ikasitakoa. Zelan jartzen diren grafikoki erlazioa. Eta erlazio horiek normalean behintzat tabla baten bitartez adierazten dira. Tabla hori zelakoa izan behar da. Post gauza izan behar ditu. Lehenengoa, izenburua. Aldeko partean, beti egon behar da izenburu bat. Eta izenburu horretan, beti agertu behar da zer, non eta noiz. Bestela izenburu hori ez da gondo. Gero ditugu, lerroen goiburuak eta zutaben goiburuak. Biak. Eta hor normalean, egongo da magnitude bat, dagokion unitatearekin. Gero egongo dire datuak, zutabe eta lerroen artean, eta hau ez da beharrezkoa, baina askotan gertatzen da, tablaren azpikaldean oinuarrak egoten dira. Edo iturria. Iturria, izango da, datuak nondik atera ditugu. Eta oinuarretan, agertuko da informazio gehigarria. Adibidez, definizioak. Edo, zutabetan jarri bat dugu DE bat, edo jarri bat dugu J bat, oinuarretan azalduko dugu J hori edo DE hori zer da. Tablaren diseinu eta zenbakizko datu dagokienez, hemen agertzen diren datuak modu konkretu batean jarri behar dira. Adibidez, hemen. Tablanetan ikusten da zelan dana dagoen polito, dana dago uniformeki banatuta, eta bai errenkada eta bai zutabe guztiak modu uniforme batean sakabanatuta daude. Izan ere, zutabeak uniformeki sakabanatu behar dira. Eta tablaren zabalera edukira egokitu behar. Tabaleo zabalera oso handia hartzea lehenengoa, bigarrena ez, eta bar. Saihestu behar dire testu luzeak. Izan behar da, zehatza eta konkretua. Izenburua, listo. Beharrezkoa ez den testua ez da sartu behar. Datuak, denbora segidak erabiltzen badire, kronologiki adierazten dira. Hemen adibidez. 2001-tik 2009-era, kronologikoki. Desimalak murriztu egin behar dire, alekita gehien. Zenbaki osoak erabilia badira, zenbaki osoak. Bestela, gehienez bi zifra. Komanen osten bi zifra. Eta, biribilketak erabiltzen baditugu, beti desimal kopuru bardina. Bi bada, bi. Bat, bai beti bardina. Milakok adierazteko puntu erabiltzen da. Lerrokatzea eskuinaldean jartzen dugu, ez erdigunean, hemen ikusten den bezala, datu guztiak daude eskumara egokituta, ez erdigunean. Eta jelaskaren bat utxik itxi behar bada, zozagaitik, DE erabiliko dugu, daturik ez. Eta nahi baduzu, DE hori erabili ostean, oinu harretan jarriko dugu DE hori zer da, daturik ez. Eta gero, errenkada batetik bestera pasatzerako unean, askotan, erabiltzen dena izango da italdura. Kolorek ebitxau. Hori irakurri eta errasteko egiten da. Hemen, 3 tabla ditugu. 3 daude txarto. Ikusi behar duguna da zer gaitik. Dut oso luzea aipatuko, baina hemen, argi eta garbi ikusten da, izenburua ez dagoela ondo. Izenburuan zer non eta noiz agertu da. Eta hemen, hori ez da betetzen. Gero hemen ikusten da J, I, B, eta inon, eta azaltzen, J, I, B, G horiek zertut dira. Gehiago daude, Begarrenean, ez dago izenbururik. Ja, zuzenean tabla txartu dago. Gainera, hemen, datuak ez daude eskumara egokituta, ez da katz bat. Zegarren honetan, printzipioz izenburuan irura daude, ondo, eskumara egokituta, baina hemen ikusten da, desimal kopurua ez dela bardina guztietan. Eta gainera, ez dago kronologikoki adierazita.